Dakizunez, segurtasun neurri berriak ezartzen ari gara Nafarroako hezkuntza sisteman. Bigarren autentifikazio faktoreko zenbait metodo ezartzen ari gara zehazki. Dena den, denboraldi baterako, bigarren faktore hori alde batera uztea ahalbidetzen duten bi metodo ezarri dira. Helburua da zuek zuen kontuetara sartzea eta funtzionatzen jarraitzea ezarpenak iraun bitartean. Alternatiba salbuespenekoa da, puntuala, segurtasun protokolo berria ezeztatzen baitu. Ura erabiltzeak dakar zure gainean hartzen duzula ekintza horren erantzukizuna. Jarraian, alternatiba nola aktibatu eta desaktibatu ikusiko dugu. Sar zaitez edukan ohiko erabiltzaile eta pasaitzarekin. Goiko menuaren eskuinean engranaje baten ikonoa aurkituko duzu. Konfigurazioetan sartzeko modua da. Egin klik engranajean. Erabiltzailearen konfigurazioa leihoa ageriko da. Zenbait aukeraz gain, esaldi bat dago lauki huts edo checkbox desaktibatu baten ondoan. Esaldiak zera dio. Gehitu bigarren faktorerik gabe konfiguratutako bigarren faktoreko aukeretara. Aktibatu checkboxa. Klikatu onartu eta eguneratu egingo dira datuak. Hartara, bi aukera berriak aktibatuta daude. Berrikus ditzagun. Sartu berriro edukan ohiko erabiltzaile eta pasaitzarekin. Klikatu hasi saioa. Ageri den leihoak bi mezu erakutsiko ditu. Bata erabilera bakarreko kodea, eta bestea bean saiatu beste modu bat. Klikatu saiatu beste modu bat. Leihoak erabilditzak egun aukera guztiak erakusten ditu. Bigarren autentifikazio faktoreko 3 metodoak ditugu. Autentifikazio aplikazioa, segurtasun giltza eta berreskurapeneko autentifikazio kodea. Eta orain beste bi aukera ditugu. Helbide elektronikoa eta bigarren faktorerik gabe. Gogoratu, azken bi horiek gaitu ditugun aukera berriak dira, eta bigarren faktoreak ematen duen segurtasun gehigarria ezeztatzen dute. Nola funtzionatzen dute? Ikus dezagun. Klikatu posta elektronikoa. Sistemak mezu elektroniko bat bidaliko du automatikoki zure kontu pertsonal ez korporatibora. 6 digito sarbide kode bat du. Kodea kopiatu eta eremu hutsean txertatuko dugu. Gero, hasi saioa klikatu dugu. Eta kito, gure kontuan gaude dagoeneko. Gaitu dugun bigarren aukerak honela funtzionatzen du. Itzuli hasierako pantailara. Sartu. Aurreko pantaila ageriko da berriro bi mezuekin. Erabilera bakarreko kode eta bean saiatu beste modu bat. Klikatu saiatu beste modu bat. Eta berriro ere ageriko da gaitu ditugun aukera guztiak erakusten dituen pantaila. Orain, klikatu bigarren faktorerik gabe. Metodoak ez du ez koderik, ez bestelako ekintzarik eskatzen. Hasi saioa klikatu besterik ez da behar. Kito, gure kontuan gaude dagoeneko. Sistemak mezu elektroniko bat bidaliko digu adierazteko norbait bigarren autentifikazio faktorerik erabili gabe sartu dela. Helburua da pertsona egokia sartu dela egiaztatzea. Beraz, zu sartu ez bazara, beharrezko segurtasun neurriak hartu behar dituzu berehala. Pasaitza aldatzea eta kredentzialak berrikustea, zure lehen autentifikazio faktorearen erabilera desegokia izan bailiteke. Gogoratu, azken bi metodoak salbuespeneko alternatiba dira. Puntuala, bigarren autentifikazio faktorea bazter utzi eta segurtasun protokolo berria aldi baterako ezeztatzen duelako. Modu alternatibo hori erabiltzeak dakar zure gain hartzen duzula egintzaren erantzukizuna. Beraz, autentifikazio faktore bikoitzeko 3 metodoetako edozein erabiltzea gomendatzen dizugu. Hala nola, sakelako autentifikazio aplikazioa, segurtasun giltza eta berreskurapeneko autentifikazio kodeak. Hezkuntza komunitatearen segurtasuna gure erantzukizun profesionala da. Erabili arduraz gure segurtasuneko tresnak. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.